Publiko aldetik da oso guztua gaude, iriki genuenetik gaur arte mila pertsona guru pasadia, egun ekimenetik gora antolatu ditugu, eta guztora gaude, azkenen garoan printzipioek funtzionatu dutelako hemen bai ez, eta da, azkenen dia, printzipioek dira, elkarlana beste eragile batzukin, bertako jendea eta auzoare auzoa dendan implikatzea eta gu auzoan implikatzea baita ere, ez? Eta lehortatik oso pozik gaude garo ematen da ari den emaitzakin. Eta pozik gaude baita ere, laborategi izena jarri geniolako eta laborategi izaten nahi dalako, ez? Idea berriak ari dalako sortzen, jendeak ideiak ekartzen ditulako honea eta idea horiek aurre eraman ditugulako eta zehatzea galako aurre eramate, ez? Eta azken baten, ba liburu denda bat gehiago daolako Donostian eta ondo funtzionatzen nahi dalako. Nik uste hemen ez daola kompetentzia, aldrebez. Elkarlana bilatu berdeula, ez, liburu dendan arten, eta aukun hartu berdeula denon arten torkizuneko liburu dendan nolako izango da. Ze ez da izango ezagutu dugun bezalako liburu denda. Hemen beti izaten dugu, egiten nahi gehan, bai hemen, bai kasilan, bai katakarrekin ez dala innovazio bat. Azken baten da, liburu dendak garai baten zianea itzultzea. Liburu dendak elkargune zian, politika izan liburu dendetan, klandestinidadean, kultur eragile zian, eta azkenen horretara dihoa baita ere gaur egun liburu denda, ez? Ez doa beste munduko zer izatea, ez doa ezer berritzailea egitea baizik eta atzera egitea dihoa, ez? Eta zentzu hortan irutze zait, hausnarketatzen behar dutela liburu dendek, bai Donostian, bai Euskal Herri osoan, zer eredu izan behar duten etorkizunean, eta eredu hori forma emateko. Garoak, ja, zarautzen intzun bilbide dat, eta hortik abiatu geha. Eta laborategi izena azkenen izan da guk zarauzkoari, zarauzkoa izendatzeko topatu deun izenik onena, ez? Eta hemen horretik azeginean, kultur laborategi bezala funtzionatzen. Zaiatu geha, ekimen pixkat gutxiago antolatzen, baina ekimen horiek arrakastatxuak izan daitezen, ez. Azken baten, zaiatu geha ekartzen erreferentziazko idazleak, erreferentziazko kasetariak, proiektu, pixuzko proiektuak eta proiektu interesgarriak, ez. Atzetik lan handi bat dakaten proiektuak. Programa berriak azken hori daka, ez? Ba, dazkagu liburu aurkezpen potenteak, ba, Lenoreren azela, Victor Lenore eta Murtzokin berruten azela. Bueno, pasaden azte azkenan egin genuen Otamendiren recitaldia, Muguruzaren kontzertua igande honetan, danetik, ez? Gutierrez Rubiren hitzaldia. Zaiatuko gara ekartzen referentziazko jendea. Bai hemen, bai nazioartean, albalin bada. Grosen aldan programazio anitzen egin, jende animatu bertara etortzera, liburuak erostera, elkarra ezagutzera, diskutitzera, danera, azkenen laborategi bat da eta hortako dago, ez? Edo zein edaka etortzea, edo zein egunetan horrena, bera gurekin itzein galdetu zertan nahi gehan lanean, zemen behan lanean etortzea bai oso igon, bai beste proiektutan, ordu. Azkenen, hori, liburu dendak ateak zabalik ditu eta nahi dugu elkargune izatea.